Eguna Gasteizen hasi dugu, ta zelako eguraldia, kotxea hartu eta bidean, paisaia zoragarria, ona helduta zeinen ederra, dugun Irungo iria, bertso truke da Euskal Herria, ezagutzeko aitzakia, ezagutzeko aitzakia. Bertso trukean jarri diteu, afana eta gogua, lagun batzuak inguratuta, ederra mai ingurua. Bertso trukea heldua daukat, definitzeko ordua, degun pasio haundita ederra, konpartitzeko modua, konpartitzeko modua. Naiz hasieran somatzen garen, hemen estraño antzeko, garaia ere heldu zaigunez, bertan kantatzen hasteko, jende mordoxka bilduak gera, hemen batanaz besteko, aukera ederra izan liteke, besteak ezagutzeko, besteak ezagutzeko. Behin apostua bota ezkero, guk nola ez enbidoa, haiek onuzta gu berriz ara, hause da tio biboa. Alde batera utzi ezkero, txapelaren motiboa, ez dakit degun lagun artea, edo famili giroa, edo famili giroa. Lau sukaldari sukaldean, ta zenolako nibela, ara ta ona estresatuta, hor telebistan bezela, eta platerak haize itxura, ta aurkezpena itzela, hori dirudi baina nik uste, hau Masterchef ez dela, hause Masterchef ez dela.
esan, ez dakit ondo. Bertso trukan errezeta, zer dan zer ez dan edukidegu, lehen nahikoa berriketa. Argitu gabe iritsia zait, orain esateko beta, nik garbi daukat hause ez dala, figura honen lehiaketa, figura honen lehiaketa. Ez da erresa lagun giroan, modu honetan txepatzen, naiz bertso eskolan justu hortako, garen denak alegintzen. Bertso truk dala eta ez dala, azkar apuntatu nintzen, ta okerrena da kantatzeagatik, ez dugu ezer kobratzen, ez dugu ezer kobratzen. Ez dugu ezer kobratzen eta gainera ez goaz inora. Hau elkarteko produktu bada, bertso frustratuen proba. Hasieratik beharko dugu, ez dakiena gogora, zer den ez dakit onginik baina, bukaeran jakingo da, bukaeran